zalantzak, galderak piztu araziz, erantzunak bilatuz, eta beti ere ba, inkonformismo puntu importante horrekin, ez? Bueno, ba, Euskal Gintzan, gure eguneroko lanarekin ari garenok, ba, agian badugu inertzietara jotzeko arrisku bat, logikoa dena ere, eta nik uste eta argiak eta bere gogoetek laguntzen digutena da harago begiratzen. Ez geratzen geure esparru hutsean, baizik euskararen berreskurapena ikustea modu integralean eta beti ere euskarak beharko luken horri begira jartzen, ez? Eta esan bezala, inkonformismoan eta autokonplazentzian ez erortzeko inkonformismo hori gehituz, ezta?